Filmatzera goazenean ikuslearen tokian jarriko gara. Honek soilik pantailak erakusten duena ikusten baitu. Beraz, pantailarekin jarraikiz, esan behar da, pantaila hori aktore naiz objektu ez betetako eremuetan bana dezakegula eta gure gustuen arabera nabarmenduko ditugula nahi ditugun eremuak. Ikusleak soilik ikusiko du guk erabakitzen duguna. Pantalla bi zatitan banatuko dugu. Eta kameratik gertuen dagoen aktoreak, bizkarra ematen digunak, pantallaren erdia beteko du. Gainera, argi gutxi jarriko diogu. Beste aktorea ordea, erruz argistatuko dugu. Hau da emaitza. Horixe izan da, aktoreetako bat nabarmentzeko modu simplea. Beste aukera bat izango litzateke, kameratik gertuen dagoen aktoreari pantailaren zati haundi bat eskaintzea eta ongi argistatzea, Eta nabarmendu nahi dugun aktoreari zati txiki bat eskaintzea eta urrun jartzea. Emaitza hause litzateke. Urrun dagoen aktoreak pantailaren zati txikia betetzen duen arren eta bere kidea bezain argistatua ez dagoen arren, aukeratu dugun irudi komposak eta medio nabarmendu egiten da. Kasu honetan, aktorea kuadroaren goialdean kokatu dugu. Efektu bera lortuko dugu, nabarmendu nahi dugun aktoreari kuadroaren behe aldea eskaintzen badiogu. Kampoaldeko naiz barrualdeko angelu kontrajarrietatik hartutako planoak osatzerakoan, onelako kompozizioa egin diezaiek egu. Kuadroaren iru zatietatik bat aktoreari eskaini eta beste bilak aktorearen irudiari kalterik egingo ez dioten koloreez edo objektuez bete. Horra emaitza. Barrualdeko angelu kontrajarrietatik grabatzeko modu dotorenetako bat, kuadroaren iruzatietatik bi aktoreari eskaintzea eta irugarrena utxik lagatzean datza. Horrela, aktoreak bere aurrean espazio bat dauka arnasa hartzeko, eta horrezaz gain, irudia atseginago egingo zaigu. Grabazioetan, emaio zuaire gehiago entzuten dugunean, kuadroaren kompozizioa zari dira. Filmeetan, bizitzan bezala, gizakia ez da beti lagunekin egoten, batzuetan bakarrik egoten da. Erantz dizaiogun triangeluaren funtsa pertsona bakarrari. Azalpena errazagoa izan dadin, gure aktorea toki batean geldik egongo da. Egin behar dugun lehen biziko gauza, ekintzaren ardatza zein den erabakitzea da. Antzezpen batean, pertsona bat bakar-bakarrik ikusten dugunean, Zer aditzen diogu, nagusiki, bere begiei eta hauen begiradaren norabideari. Begiradaren norabideak emango digu beraz, ekintzaren ardatzaren kokapena. Ardatzori kokatu dugunean, triangelua osatzeko moduan gaude, eta haren arabera, kamara kokatzen azgaitezke. Esan dugu, aktorea tokian geldik egongo dela baina bertan dagoela idatzi, irakurri, marrastu edo beste zerbait egin dezake. Eta baita burua alde batera zein bestera mugitu ere. Kameraren kokagunetik ekintza txiki horiek guztiak jasoko ditugu ardatza zeharkatu gabe. Baina zer gertatzen da pertsonaia mugitzen hasten denean? Eta mugitu ez ezik, bere begiradaren norabidea alde batera, bestera, aurrera, atzera, eramaten duenean, ba, triangelua berdin-berdin ezartzen da. Bakar-bakarrik kontuan izan behar dugu, ekintzaren ardatza aldatu egiten dela, aktorearen begiradaren norabidea aldatzen den aldi berean. Ikus dezagun orain aktorearen ibilbide ez regular bat, eta gero aztertu egingo dugu. Aktorea ezkerretik eskuinera dabil. Gelditu egiten da eta kameraren eskuin aldera behatzen du. Honaino lehen mugimendua. Ibilbidean ekintzaren ardatz bat erabaki dezakegu. Ondoren begirada kameraren eskuin aldera zuzendu du. Horra hor beste ardatz bat. Gero ibiltzen jarraitu du. Norabide aldaketa bakoitzari triangelua ezar diezaiokegu. Honela, ikusiko duzuen bezala, aktorearen mugimendu guztiak arditzakegu ardatza zeharkatu gabe eta pantailan bere mugimenduaren jarraipena mantenduz.